Gabón, buenas noches. Fútbol Sala, como todos los martes, recogiendo la actualidad de este deporte, este magnífico deporte, que en las últimas semanas nos ha traído noticias importantes. Sigue la Liga, ya se ha celebrado también la Copa de Guipúzcoa, y en este sentido, tiempo de invitados. Gonbidatu berriak, hain zuzen ere, Bilkoin Legorretako jokalari bat, Martin Iraola izango dugu gurekin, bertan hemen dago, Donostira gerturatu da. Beste lagun batzuek, hitz egin behar zuten, nire ustez, baina, bueno, Martin Iraola bakarrik izketan. Gabon, zer moduz, ondo? Bai, guztua, bintxe. Asai? Bai. Beste taldekideak ere, bere obrena erakusten zuten plato honetan, baina, bueno, datorren urtean edo beste egun batean izango da, ulergarria da, eta errespetagarria gehiago dena. Bueno, aski urrutik gelditzen da, urtarrilaren 13an gaude, baina, nahi nuke pixkat hitz egin, nola aldatzen alden talde bat, ligan berdinketa bat izan zuena, garai hartan, kopan, Gaskan jokatutako Gipuzkoako kopan, eta Altza Futsalek nola irabazi egin zuen ligan 8 bat gainditu zenuten Altza, eta finalerdian nola galdu egin zenuten ere, kopa eta liga edu zer ikusirik, eta formatua ezberdina, 15 minutuko hori, nik ez dakit eragina duen edo ez, baina nola esplikatzen aldugu? Bai, bueno, azkenen dana dakigu kopa kompetizio ezberdin badala, baina, bueno, usteet argi ikusi zala nola galdu zen gure taldeek, ez? Usteet bastante partidu zaila zen, bagenekin behaiek zerta juten dien futboletaz aparte gauza asko ditue, oso ondo baita, baina azkenen behaien lana hori da. Eta, bueno, uste danak ikusi genuen partidu bat beste batzuk ez zuela ikusi, eta guztua ibili ginen, baina, bueno, ezin zantzan irabazi partidu sortuturtan. Nola izaten da hori beste futbola, beste kontu horiek, Beste futbol hori baita landu beharra da, no? Claro, landu beharra da eta kudeatu behar dira gauza guzti horiek ere, Denborarekin kudeatzen dira, Hamaikako futbolean ere hori gertatzen da, Askotan ikusten lehen mailako talde bat, bigarren ref edo, hirugarren ref edo, lehen refeko talde batetik arazoa izaten dituzela, hori horrela da. Eta uste behaiek bai tentsioa asko zobeto jakin zuten tentsionatzen, gure bai jokalari oso gazte dazkeu eta igual presio asko jendea bastante zeon ikusten eta partidu hoi. Eta gero azkenen danak ikusien dituen bi akzio rarito egon ziren, uste danak ikusien ditula gure alde ziela, baina bueno, guztua gaude, juerga berdin bota genuen, así que ondo pasatu genuen. Nahizu gehiago apatu golak, golak hor, claro, arbitra epaia bertaratu ziren, izan zen, amaitu zenean norgehiagoka, eta ez nik gainetik ez dut ezer ikusi. Alako abiadura nola ikusten zenuten? Bai, ez, nik gukero analizatu genituen, eta momentu nire bai igual tensioekin eta gaizki ulertu daude, baina lehenengo gola deskanso baino lehen nahu da. Bai. Hor gertatu zena da, lehenengo hor bi korner jarraian egon ziren, eta lehenengo korner bat sakatzen du 2,3 segundu faltan, eta botatzen du eta kanpoa dijoa direkto. Eta 2,3tik pasatzen da 0,40. Orduan, hor denbora tarte bat dago, nun etzan gelditu denbora, baina, bueno, alare, txirriñakin hortxe dudatan gerentzen, baina, bueno, bai egia da, 0,40ekin denbora txola ematen, baina lehenagoko denbora bat gelditu baldin bezan igual barrun egon zen, eta beste gola egia da, kamera momentutik eta zuen tokitik igualetzala oso ondo ikusten, baina... Eta abiaduraren gatik gehiago da. Azkenen arbitroa nik ikusi nuntze tokitan zen jarrita, hor kamera bat bai zen. Oso gertu zegoen, Bai, kamerografo bat bai hortxe zegoen, eta kamerografok esate diguna da, bi bote baloiak barrun ematen ditula. Baina, bueno, unea zeatorri negarritea. Ez. A ber, da, kontua negarretea, baina bai horretz. Bai. Maien gainean jartzeko gauza dien bezala. Hori ere, berak bere adierazpenak aipatzen alditu, eta horreta ez da diskutatu behar bere hori. Argi eta garbi hitz egin horri buruz. Baina, kanpo guztik berdin ikusi genula, ez? Osea, bai antiguoko taldeek hor zeudela, eta janrakok eta beste bi talde horiek zeudela ere bai, uste gure alde esate zuela ere bai, eta ez digute ezer zor, eta orduan irutzen zaigu pixkat injustizioi bezala, baina, bueno, guztua pasazanakin da ambiente politxo. Egia da, eta aipatu egin zuen hori Perezek ere bat, bueno, elkarrizketa batean esan zuen, kopa ezberdina da.
Kopa, bihotza, tentsio hori kudeatzea, emozio horiek kudeatzea, beste joko bat da azkenean, ez da? Gu baina banekekin, eta gu baina dauzke bi jokalari oraindik 18 urtein gabe dauzketenak, eta azkenen bi amazazpikoak. Eta bai ere bai tentsio sentitzen dute lagunek gradan daude, jende asko zeon, badakigu galtzako ere bai asko estutzen dutela, eta azkenen momentu horietan baloia nahi izatea hankatan egokitzea oso zaila izaten da. Beste gustukoa duzue, edo zuk kasu honetan, Martin Iraola, gustukoa duzu formatu hori? Bai, gustatzen zait kopa azkenen baita daude talde batzuk nun gorako taldeekin jolasten duten, eta horrek ere bai motivazio hori ematen dizu behien kontra jolasteko eta ikasteko. Eta egia da, 2-3 partidu jolasten die Final Four honen aurretik, eta egia da gustoko deula. Gero gainera Final Four egune gure lehenengoa da, eta egun politxe bizi izan genuen, eta giroa eta giroa hona izan zen, orduan intentzioak eba berrunan urtean behize sortatzea zaigun. Eta kasu honetan ere, aipatzen duzun bezala, ez? Akatsetik ikasi, beste joko hori ere landu, ikasi, eta azkenean ere sendotu. Hori da kontua ikasteko, sendotzeko eta garatzeko indarrak sustatzeko. Gaina azkenen gure helburu argi da, kopa azkenen festa egun bat zan, baina gure helburu argi dago kategorizigotzea dela, eta playoffetako egunetako hori bai ondo etorriko zaigu golako partidu jolastea. Aipatu behar da ere, babes hori, zaleen babes hori oso garrantzitsua dela. Jokatzen duzue lehiatzeko, baina lehiatzen bali baduzue, aukera gehiago izango dituzue garaipena eskuratzeko. Ez du esan nahi garaipen eskuratzeko duzen beti, baina alatak guztiz ere zale horiek hain gertu izatea zuentzat ere bere garrantzia du eta herriarentzat ere bai, ez da? Bai, ikusten da, bai, beti guk nahi izan den gauza da beti herriko jendek guri bultzatzea, guri laguntzea ez, eta hori azkeneko urte honetan bai, irabazten goaz eta hori jendentzak gustagarria da, eta ikusten da baita emaitzetan gu etxen momentuz, etxetik kanpora ondo gabiltz, baina etxen ikusten da emaitza hauek lortzen diteula, eta oso gustu daude jendeen erantzunekin. Bultzada hori nabaritzen da Arrapila kiroldegian, pentsatzen dut, Bai, gainera kiroldegi txiki bada. Joan behar dut, ikustera batean giro hori, ze aipatu didate, giro zoragarria dela, eta, baliagarria ikusteko eta ikasteko eta gustora egoteko kirola eginez dena. Guri behintzat asko laguntzaigu, baina gehienak lagune die ezagunek danak, eta asko kuadriakok eta hola, eta orduan bultzatu egiteka gure artean, indarra emateigu eta esan emaitzak aurrera atatzeko laguntza handia dela. Zuek herrikoa zarete guztiak edo Tolosako ingurukoak edo... Ez, danak herritarrak. Kontutan hartzekoa ere. Arrobi lana hori ere garatzeko talde bat bali baduzu ere, baina atzetik ere baduzu, ez da? Bai, atzetik jende asko gero ere bai gaztetan, jende asko esaten do beak bilkoinen jolastu nahi dola, edo umentzako ere bai ilusioa da guri ikustea. Zuek referente batzuk zarete azkenean, ez da? Bai, batzutan bai, herrintzako umentzako gehien bat ikusten dutela igual futbol asko ikustegu telebistakoa bai, baina gero guri ikustea datoz hori da. Eta horregatik behintzat bai, saiatzeka behintzat referentzi pixa izaten. Eta Gipuzkoa mailan zuek plazaratzen duzu azkenean Legorretako izena. Bai, hori da, bai, horra hori bai gutzako garrantzitsua da. Azkenen gaina dana Legorretako izan da sentimendu desberdin bada eta oso gustu bazatzen. Hori ezberdina izaten da, aldagela batean hori nabaritzen da, ez? Bai, danak azkenen kuadria bezala gara, afarik iten diteu, juergak ere askotan batea bukatzeiteu, eta ez da bakoitza bere kuadria auke, baina bai azken notatzen da herri txiki bat izan da ondo ematekala. Gauza guzti horiek profesional mailan ezberdinak esaten dira. Ez dugu hitz egingo 11ko futbolean, lehen mailakoetan, bigarrenean, hirugarrenean, laugarrenean nahi baduzu, baina egia esan aldagela batean denak ingurukoa balin badera edo gertukoa balin badera, hori azkenean entrenatzaile batek esaten zidan 5-6-7 puntu direla. Ez dakik hori horrela den, ez den horrela, baina bihotza denok elkarrekin egotea bere eragina izaten du, ez? Bai, azken denak helburu igualagati borrokatzen dugu, eta denak herrikok izatea ere bai, eta zure herrin jolastea, zure herrigatik, bai, gutzako ere bai oso garrantzitsua da, azkenen gero ere bai, olako evento bat pasatzen danen eta jute ganen, azkenen herri guztia dator guri animatzea eta herri arrotasun hori ematen dizu azkenen. Arrotasuna zuen garaipenekin ligan, orain arte. Berdinketa bat
Zu dakar, beste dena garaipenak. Bai, gaina berdinketa hori 20 segundu faltan edo lako zero izan zen, eta bai, oso gustago gazak izan, momentu zondo guaz. Bultatuko naiz berriz ere, eta gainditu duten altza 8 bat, eta gero beste formatoan jokatuz, eta kirol honen handitasuna da hori, ezta? Bai, uste dut azkenen argi da hola hor. Horri ikusi izan futbolen jolasten hasten dienen asko zaundigo gehala, eta horri niotzako hor dago emaitza 8 bat, ze futbolen azkenen gu begea. Baina, bueno, behien lana ondo egiten du, entrenadore ere bai badaki zerta jolasten duten eta zein behar dauketen guri irabazteko, eta hori oso ondo dintzuten, eta hortxe emaitza. Non hasi zinen jolasten zu? Nik futbol 11 jolasten nuen hasieran, txikitan. Nabaritzen da, Sinintzen lazka. Nabaritzen da, ni baina ikusi, joan den urtea Martin Ibarbia izan zen pixka nire jokalari dirdirtxua, Janrabluko jokalaria, oso iruditzen zen, oso jokalari ona, eta lehenguan sartu zen, hau eta hau, entrenatzaileak ezan berehala, eta beste bat, Ruen. Bai. Eta derratatik, eta beste jokalari batzuk ere bai, eta... Bai, beste batzuk ere bazke baina, azkene bai... Zu 11ko fulean hasi zinen... Ni hasi nintzen Lazkaon. Lazkaon. Bai, eta gero Lazkaotik Ordizia pasa nintzen, eta gero ja bai Covid horrekin eta pixka ja osten juntzi zaiten futbol 11 jolasteko, eta herriko talde hau eukita aukera pare bat ikusi nun, eta Bilkoinen hasi nintzen. Eta gero urte horiek izan oso ondo juntzala, eta bai Rubenei eta nahi laburuk oportunitatea eman zigun. Rubenek etzun nahi laburun jarraitu eta ni bai. Zuk bai? Bai, eta nik 2 urte nitunan, eta gero azkenen buelta Bilkoina gustuan naholako bai. Martit, ze iruditzen zaizun laburuko giro hori, beste full bat, beste martxa bat dela eta aipatu behar da, ze eskarmentua aterazu zenuen hortikan? Bai, ni azkenen laburun oso guzti nintzen, netzako laburu oso garrantzitsua dela eta beti lagundu dit, oendik behaien umen entrenadorea naiz, eskolakoa, eta esan oso gustuan nabilela. Eta bai, ni laburun hasi nintzen lehenengo 2. taldeen jolasten, eta 2. talde hortan danak etxeko ginen, pina ginen, eta hor Liga Baskatik 3. mailako ascensoa lortu genuen. Eta baita ibili nintzen 2. B mailakin entrenatzen lehenengo urten. Eta hor, jendea profesionalizatu dagoago, beste nivel bada, eta beste denbora bat okupatzen dizu 2. B maila hortan egotea. Eta horren urten ja bai salto eman nula 2. B maila. Baina oso gustua eman dizkiten oportunitate guztiagatik, azkenen Bilkoinek ez dizu ikusgai ematen ez, eta ni laburun jolastagatik Euskal Selekzioekin jo naiz, eta beste gauzen ditut, enitula lortuko laburua jo gabe. Beste gauza bat, herrian nabaritzen duzue, aipatu bezala zaleen laguntza hori, pertenentzia hori nabaritzen duzue? Bai, nik ustetuko gehiago daula bain talde honekin, baita berri ere ilusionante da, azkenen jende gazteak gara, horre jende gazte gehiago imoitze egiten dio, eta gero ere bai, azkenen guraso asko ere bai eta animatzen nahi diez, ikusten du, emaitza onak gai dela etortzen, eta usteet herrintzak ere bai Bilkoin beti izan dela kirolan referente bat herrin, eta usteet aurten gauzak ondo dihoazten ez, jendea oso ondo da biela. Zenbat talde dituzue? Talde bakarra da. Talde bakarra. Badakizue, ni baino hobeto, hor beharko duzula ere garatu, arrobiarekin pikin bat, ez da, erraza izango hori denak kudeatzeko, eta pentsatzen dut ere, lehorretatik Tolosaldea edo beste lekuetara muituko da jende gazteena, baino hori beharrezkoa izango da, ez taldea garatzeko. Bai, hasiera baten egon da daude 2 talde, baita neskan taldeare bai egon zan, hor gauzak oso ondo ziguaztenen izan zan, porque azkenen ondo jutek iten dona da herri animatzen jutea, baina egie da, oaintxe bertan egoerare bai zaila daula, ze jende zarrak igual beste kirol batzune ohitu edo ez dituk egiten kirolak, eta jende gazte igual gaztegie da kategoria hauetan hasteko. Baina, bueno, bai azkenen beti olako gauza beti daude gure burun, eta jende animatzen bada eta apuntatzen etortzen bada, aurrea emateko pres gaude. Pentsatzen dut, aipatu duzu lehenago, igotu nahi dugu. Beste txapelketa batean kokatzea, beste beharrak ere sortuko ditu, ezta? Bai, azkenen gu kopan jolasten nahi ginen, baina bagenekin kopa azkenen zela ez entrenaren du bat, baina bueno, disfrutatzeko gauza bat. Eta ikasteko, aipatu dugun bezala ikasteko, beste futbola horik jakiteko nola den eta nola menberatu, eta beste gauza berriak ere ikasteko, beste talde batzuekin
Kokatzeko eta beste formato batean, beste leku batean, leku arrotza ez da, leku arrotza baina dut esan, ezberdina dala. Bai, playoffeko partiduk honen antza gehiago daukete beste batzun antza baino, orduan ondo datozolako partidu jolastea. Eskarmentua zuentzat. Egun batian eseri, hausnartu, eta esan, kontuz, handik joan behar dugu, hemendik ez, kontu guzti horiek, ez da? Bai, eta azkenen hori da. Helburue argi dakeu, hortako lanen gabiltz, eta oendik asko falta da aurrera emateko helburuei. Jondi zer da, zuen iparrorratza, zigortzen duena, laguntzen duena, nola da zuen harremana berarekin? Oso implikatua da taldean? Bai, Jondi azkenen bai herriko pertsona da, orduan gutzak hori bai ondo da torroi. Beti hanik ezautu deu, eta azkenen bilkoinei azkeneko urtetan igual pasatu zaio gehien bat entrenadorekin problemak ditula, o ez dion entrenadore fijo bat demora oson, eta urten egia asko laguntzen dola bai entrenamenduko aurre bateko, bai gaizkiten duenen bronka botatzeko, animatu ardaren animatzeko, eta hortan eskerrak hori nabaritzen da, ez da? Bai. Nabaritzen da. Bai. Batzutan ez zaigu... Bai, baina hori beti etatzen da. Batzutan ez zaigu gustatzen entzute, baina, batzutan jakin behar da, entzun, jarraitu behar da ikasten da, lantzen da, eta gainditzen, eta zuzentzen, akatsa guztiak, ez dago, besteri. Ez dago, eta beste txapelketa horretan nahi bali duzu jolastu, hobetu beharko duzue. Hori argi eta garbi. Zuek, esarete talde, gu jolastera ateratzen gara, eta geho, ikusiko dugu azkenean ez, argi eta garbi nahi duzue igotu. Eta igotzen bali mazarete, badakizu zer den horra aurrean, ez da? Hor azkenen salto handia da, gero ja Liga Baska dator, eta hor badakigu salto handia da, zer batzu joak lastu deu, eta orduan egia da badakigula Jondin beharra dugula. Zuen aritik orduan hartu beharko dituzue arazo guztiak, eta hor zuek ere konpondu eragozpen guzti horiek gainditu, eta zuen eskuetan izango da azkenean. Bai, azkenen gu badakigure bai altzako entrenadoreak esatzen bezala favorito gehala, eta hoiola da, eta ez dakegu inungo problemai favorito bezala juteko. Nik esan nion, biktima ez zela, odei oso laguna dugu, baina ezagutzen dugu ere, eta aipatu zuen, psikologikoa dela hori. Baina zuek bat zenekiten hori ere. Bai, gu bagenekin entrevista horta zertozten, zerta hasieratik, baina, ez dugu preocupatzen, favorito bat mega favoritok izango gara, eta ez dago inungo problemik. Guk gure helburu hemen esaten dugu, gurea igoera igotzea da, eta ez dago inungo problemik jendea etortzeko, eta gure kontra jolastu beharko aurre egiteko, hasi que... Ze arraio gertatzen da Tolosaldeko inguruan, Areto futbolak duen eragina, nola garatua den, eta nola zaindua den, eta nola landua den. Bai, baina uste urtez urte geroz da talde gehiago atatzen diela berrik, edo jende gehiago apuntatzen da. Bai, azkenen, zakit, horre bai, azkenen ikusten duzu Lauburuk talde ona daukela, estruktura oso politxe dauke Lauburuk aurre egiteko. Eta Tolosak ere bai badauke beste estruktura on bat Tolosalak. Eta gero handik ekipo txikik ateatzen jundie baita ondo dabiltzela, Janra bezala eta horiek azkenen aurten bai juvenil talde bat eta due. Eta bertatik inguru bertan, gero Lasarten ere bai, oso gertu dela, da dut esan Idizabalen ere bai, orduan... Bai, azkenen futbola gero eta... Ordizin falta da gian. Bai, ordizin, bai. Atea zuen urte batean, baina azkar guntzen. Azkar guntzen, baina ala eta guztiz ere, inguruan bertan hor, ez da afizioa kontua bakarrik. Baten batek lana ondo egin du, edo talde batek lana ondo egin du eta ondo garatu du hori. Hori argi eta garbi. Argi eta garbi dago. Erea geroz eta jende gehiago dago taldeetan, eta geroz eta jende hobea eta gogo gehiokin aurre egiteko honekin. Nola kudeatzen duzue berotasun hori zaleen artean? Kirol oso beroa da. Hainbeste kontaktu horrelako abiadurarekin, hori ni badakit gero hori gainditzen dela, eta gero beti gehiengoak lagunak. Beti hor pizten dela posporua, baina beti gehiengoak lagunak. Baina ez da erraza kirol bezala, horrelako abiaduren eta horrelako metxa duen kirol batek. Gure afizioa bakigu nolakoa dan, bakigu oso sentikorra dela eta azkenen nolako gauzak uste honen pixka piztu iten die. Baina, gure bai ustez barrutiko lakala pixkat. Baina ez zuen afizioa bakarrik, Ez. Afizio guztia piztatzen da. Eskoria zara joan behar da jokatzea, adibidez, adibidez, nahi dut esan, edo beste luke batzutera ere. Baina gure bai barrutik azkenen hori transmititzen dugu ez, gogoi da keula eta aurre egiteko nahi da keula. Baina errespetuakin.
Hori ere nabaritzen da. Hori garrantzitsuen Baina nabaritzen da, ikusten da, kanpotik ikusten da, hori. Bai. Azkenen, gea jendea gogokin, baina hori errespetu beti uste eta aurrena daola. Batzutan atzea guzten da eta partiu batzutan itxusi gaetzei, baina uste beti saiatzen gala respetu ginen. Ni lenguan ez nuen nahi esan nion, epaileari, torri zenean esan nion. Aztereraz, esan nion, me gustaría estar en tu pellejo. Bera azalean egotea. Gaina espero zenolako partidu muitu bat. Aski komplexua. Bueno, ze laguntza dituzu herrian, udaletxe aldetik eta gero zaleak, nola duzue antolatu bat aldea gutxi gora bera? Diru laguntza batzuk jasotzite udaletxe partetio, eta gero azkenen aurten indeuna da herriko patrozinadore asko sartu, eta horiekin azkenen aurre egiteko bastante dakeu. Hori oso garrantzitsua da, zeba legoertatuko mamila guztia, eta bertakoek laguntzea oso garrantzitsua da hori, eskertzekoak. Bai, erabiltze dite bai legorretako enpresak igualez, baina legorretako jendek dauzken enpresak patrozinadore zela erabiltzeko, eta oso guztua daude esan. Beti aipatzen dugu hemen, kirolean sartzen malen behuzu dirua, beti gizartearako garrantzitsua da, eta onura, ekartzen du, ez du kalterik ekartzen, baizik eta onura, eta garatu behar da kirola eta beste kontu. Askotan topikoa dira, eskegia da. Uste garrantzitsua dela, kirolak, gero ere bai gainea azkenen gure herrin justo enpresa baldin bakozu uste interesgarria dela gure, porque guk azkenen kamisetan zure izena jarriko dugu eta herriko jende asko ikuste izkigu partidu, eta orduan bastante interesgarria da behaientzare bai guri patrozinatzea. Bai, eta gero plazaratzen duzu Gipuzkoan eta Euskal Herrian, kasu honetan ere, Legorreta. Bai. Eta horrek beti bere eragina du. Bai, azkenen beti jendea fijatzen da, ikusten bado zure izena toki askotan ikusten bado, edo gehien bat argazki igotzen ditenuna sare sozialeta, edo azkenen beti hor gaude, orduan uste garrantzitsua da. Eta ligan, ze helburu nagusi dituzue orain, nola hartu behar duzue? Baina uste bidea? Bueltan falta die lehenengo buelta bukatzeko 3 partidu, eta uste horiek afrontatu behar dauzkoela final bat izango bali bezala, eta gero bigarren bueltai, berdin hobeto ez dut esango, baina berdin mantentzen hor burua hotza, lidergoa mantendu eta burua hotza. Bai, azkenen uste gaina ekipa asko gogo dizkibuela, lehenengo junda eta iniz. Ona da hori. Bai, motivazio berezia izango duzu horrela. Bai, azkenen gurire hori guztatu zaigu ez, pixkat esatean bezala ser el centro de atención, eta orduan guztago du horrekin. Hori bere garrantzia du, Bilkoin Legorreta, talde berezi bat, eta jokalari trebetasuna ikusi genuen lenguan, habilitaziak ere bai, kompetentzia ere bai, eta nik uste dut jondi duen jokalari kopuru horrek gauza onak ekarriko ditula, bai herriarentzat eta bai zuentzat ere. Eta azkenean hor puntxan berriz ere izango zaretela. Bai, azkenean uste garrantzitsua dela iten dareuna, danak toki igualeak abeidatzen dugu eta azkenen jondi da gure timoia eta danak aurrak guaz. Bera da, Ipar Lorratza, aipatu duzu neskak? Ze pena neskena. Gipuzkoan gertatzen ari dena neskekin pena da. Bai, gaina pena da, ze justo Legorretan aurten bai berriro saiatu die talde bat ateatzen, eta hortxe ondi talde ateatzeko, azkenen ez dut atera. Baina, jakiteko jendek ere bai Legorretan gogoa daula neska talde bat ateatzeko, eta ilusio egiten badira. Leku askotan, baina azkenean gero txapelketa bat behar du, hori da kontua, txapelketa bat behar da. Bai, danak Gipuzkoatik kanpo dabiltz, eta orduan hori atzeka botatzen. Eta gero beste jokalari batzuek ezagutzen dugu Nafarroan, bai Bizkaia aldetik, bai Araban, hori pena da. Bai, pena handia da. Pena handia da. Bai, Legorretan saiatu zen Tolosako neska batzukin eta elkartzen, baina azkenean ezin izan zuenin. Baina azkenengo asko uki behar dago baita egunero Araba juteko, etxen partidu bat eta beti Araba. Baina, gogoa dago, así que nahi baue atako guen ikustet. Bueno, eskertuko dugu, Martin Iraola, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zure taldekideak ere bai eskertuko ditugu.
ez dugu esango nortzu diren. Ez dugu esango nortzu diren, beste egun batean. Baten bat azalduko da, baten bat azalduko da hizketa eztabaida bat izateko hemen. Eta bueno, igoerakin batera. Zuzen ere, ez da? Bai, orduan danak azalduko da. Denak azalduko da. Playoff horiek jokatzea, bai, helburua da, baina erronka bat ere, ez da? Bai, gainera 3 urte nik playoffa galduet eta beste bat ikusiet galtzen, eta azkenen pixa gafe bezala gabiltz kontu horrekin, aurten hasten ditu dut azkenen kategori honetan jende asko kutzin do, eta aurten ja ezin zaigu eskapatu ja. Ja, herriri ilusio bat eman barko zaio. Beste galdera bat egin behar zut, bi erreferente ditugu aurten, alde batetik Lauburu, denboraldi zoragarri egiten ari da, Antiguoko sartu eginda, Gipuzkoako areto futbolarentzat ona da, bi talde horiek erreferente bezala izatea bigarren B maila horretan? Bai, nik uste baiat, gaina Lauburu oso ondo dabil, oso ondo lidergoa eta bai. Eta Antiguoko hori bai hortxe dabil, beti bilida hor 3. mailatik gertu eta oenten bigarren B mailan, eta uste baiet. Uste eta azkenen nik ustea erreferente horiek behaiek aldutela eta pentsatzea berguk zeba ezin deun, eta uste toi ondo datorrela gure gogo jokin aurrek aiteko eta Gipuzkoko areto futbola behar duen maila igotzeko. Eskertu behar dugu Bilkoin Legorreta, alde batetik taldea, kirolari mesede handi bat, zuen egitura, zuen antolakuntza garrantzitsua da, zuen espiritua ere, zuen bihotza, eta plazaratzen du ezalako Legorreta Gipuzkoan eta Euskal Herrian kirolarekin, eta kirolaren bitartez, eta horrek ere bere garrantzia du. Martin Erola, eskerrik asko gurekin izateagatik, ez dakit beste leku batera joan behar duzun jokatzera, ez dakit zue helburua horretik dagoen, baina bitartean, hemen Legorretan eta Bilkoinerekin, pentsatze dut, igotzeko itxaropen horrekin, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Zorte hon, eta ikasi behar da beste futbola hori ere, enberatzen. Kasi, bai. Playoffetarako oso garrantzitsua izango da. Pentsatzen dugu. Bai, lehenengo partidu batzu dazke, altzat hauek aurretu. Bai, baina horiek eskarmentua dute, eta zuek ere horrela hartuko duzu eskarmentu osoa.